Ama eta anai arreba maiteak. Amerikatik idazten dizuet. Azkenean, lehorreratzea lortu dut. Nirekin bidaiatzen ziren beste mutiko batzuk harrapatu dituzte. Baina ni gauean izkutotu naiz eta Benitorekin topatzea lortu dut azkenean. Lana lortu dut ontzi garbigailu bezala jatetxe batean. Mendebaldera bidaiatzeko tren tiket bat erosteko aurrezten ari naiz behar dudan dirua lortzeko. Entzun dut hortik abeltzainak behar dituztela beraien ardientzat. Laster bidali ahal izango dizuet lortutako dirua. Zure jana, ama, faltan botatzen dut. Ama maitea, hilabeteak eman ditut idatzi ahal izan gabe. Mendebaldean nago jada eta laster jarri nintzen lanean. 2000 ardi zaindu behar izan ditut. Oso lan bakartia da eta zelain bizi naizen bitartean gurdi bat erabiltzen dut etxe bezala. Lurralde honetan euskaldun asko daude. Auzoko Marcelinoren semearekin topatu nintzen eta esan zidan hemen euskalduengandik oso iritzi ona daukatela. Horrexegatik gaude hainbeste. Gaur herrira joan naiz eta euskaldun pila bat elkartu gara. Kantxa egin dugu, ardigazta, patata tortilla, piperrak eta babarrunak jaten genitxun bitartean. Zenbat botatzen zaituztedan faltan. Ama maitea, naiz zeunen albistea emango dizut. Kati eta biok eskondu gara. Gure ametxetako ezkontza ospatu dugu. Babarrunak, saieskia, piperrak, gazta eta bizkotxoa. Dantza egin dugu egun sentia heldu arte. Ama, zenban botatzen zaitu daan faltan. Ezkontzako argazki bat bidaltzen dizut. Laster bizitatzera joan ahal izatea espero dugu. Ama maitea, bi ume eder ditugu jada. Ematen du sorte ikaragarri egun bat ekarri digutela. Zeren eta denda primeran dijoa. Egia esan da, gure herriko sukaldaritza kriston arrakasta dauka hemen. Gure lagun euskaldun guztiak etortzen bait dira gureaz gozatzera ahal duten bakoitzean. Bizitatzera joan ahal izatea espero dugu.